ideia sortu zen baduela 4 urte, hain zuzen aurreko Euskal Herriko Bertsolari Txapelketa finala ikusten genuen hainbeste jende erakartzen zuela horrelako ekitaldi kultural batek, eta pentsatu genuen interesgarri izango zela, interes hori aprobetxatzea zientzia ere jendearengana hurbiltzeko. Gaurkoa izango da 6. bertso zientzia saioa, eta uste dut frogatzen ari garela posible dela bi horiek nahastea. Oso idei interesgarria iruditzen zait, azken finean, zientzia eta bertsolaritza elkartzeak esan nahi duena da zientzia plazara eramaten dugula, ez da kanpoko plazara, eta guztiontzako erabiltzea eta guztiok horrekin kontaktua izatea oso interesgarria iruditzen zait. Formatu oso egokia iruditzen jate. Ez da izen biarrez bataren ez bestaren sale amorratu bat, eta biak asetu leikezela iruditzen jate. Jente etorri dana baino beste zerbaitekin gehiago badoa, ezta? Nik uste dut zientzilarien interbentzioak izan direla nahiko divulgatibo eta nahiko interesa sortzeko beste. Oso divertigarria eta gainera hori lotzea zientziak eta letrak, iruditzen zait, arraro xamar, zen ni zientzilaria naz, primeran pasatu dut, Oso interesgarria, entretenigarria, zientzia, euskara, bertsolaritza, dana batera, oso momentu polita izan da.